biodibertsitate proiektu batekin hasiko dugu sustraia saioa. Saguzarrentzako hotel bat egin dute, animalia intsektu jale hoiek negua bertan igaro dezaten. Gero, basoen nazioarteko eguna izango dugu albiste, otsailaren 21 izan zen. Ondoren, Eugenio Elortza bisitatuko dugu. 50 urte baino gehiago daramatza erleekin lan egiten, eta kandelak egiteko prozesua erakutsiko digu. Oria ibaian amaituko dugu, landare eta animalia inbaditzaileak agertu baitira. Gaur txirla asiarrari buruz hitz egingo dizuegu. Goiz-goizean eta izozte gogor baten pean, erabat esiturik dagoen egitura txiki hau topatu dugu Moredan, Arabako Errioxan. Unai Zubiarekin elkartzekoak gara, herri bat ekintza bat biodibertsitatearen aldeko proiektuaren koordinatzailearekin alegia. Faseka garatzen den proiektu hau urtero antolatzen da lurralde historikoko kuadrilla batean. 3 fase burutu dituen eta 4. ia amaituta duen proiektu bati buruz hitz egingo digu Unaik. Herrikoen parte hartzea eta lankidetza garrantzi handikoak dira fase guztietan. Herri bat ekintza bat proiektuarekin lortu nahi duguna da garapen jasangarrietako helburuak lortzea. Gu 15. helburuan egiten ditugu lanak, eta Vital Fundazioa, Arabako Foru Aldundiak eta Murgiako Institutuak parte hartzen dute proiektuan, eta lortu nahi duguna da kuadrillatako jendeekin bere herrietako inguruetan biodibertsitatearen inguruan hobekuntzak egitea. Murgiako Institutua, Vital Kutxa Fundazioa eta Arabako Foru Aldundia biziki ari dira elkarlanean herri bat ekintza bat biodibertsitatearen aldeko proiektua bultzatu nahian. Talde lana egiten dugu Vital Fundazioa, Arabako Foru Aldundiak eta Murgiako Institutuak, eta diru laguntzak eta horrelako gauzak jartzen ditugu guztion artean, eta lortu nahi duguna da Arabako lurraldean hobekuntzak egitea biodibertsitatearen inguruan. 3 urte hauetan egin ditugu ekintza txikiak biodibertsitatearen inguruan Arabako herri batzuetan. Lortu nahi duguna da ekintza txiki horiekin biodibertsitateari laguntzea, eta hor behialdean egon gara, Arabako Lautadan eta Arabako mendialdean egon gara 3 urte hauetan. Saguzarrentzako hotela da proiektuaren 4. fasea. Gaur Moredan gaude eta ikusten ari garena da pasaden urtean egin genuen Saguzarrentzako hotela. Unai, U-forma hartzen duen egituran sartu da, izan ere, 2 dorretxo hoiek lurrazpitik lotuta daude. Saguzarrak zirrikitu txiki batetik sartzen dira eta barruan negua igarotzeko behar den guztia dute. Urtzi Goiti Euskal Herriko Unibertsitateko irakasleak diseinatu du dena. U-formako egitura bat da, hemen dorrenetan sarrera daukate saguzarrek, eta gutxi gora bera 4,5 metroko altuera eta zabalera dauka, eta barruko egitura gutxi gora bera metro bat dauka. Orain egituraren gainean gaude, 1,5 metro gutxi gora bera dago estalita lurrarekin, eta saguzarrak mugitu daitezke libre egitura guztietik, eta bidorreetan daukate egurrezko zati batzuk bertan zintzilikatzeko. Eta egitura Urtzi Goitik diseinatu zuen, UPV-ko irakasle bat da, eta saguzarren inguruan ikasketa asko egiten dituena, eta daukat hemen mugikorrean argazki bat barruko struktura nolakoa den ikusteko, hemen daukazu. Espazio txiki hau iazko azaroan inauguratu zen. Errekasto batetik gertu zegoelako aukeratu zen leku hau,
Xaguzarren elikagai diren intsektu ugari bizi direlako bertan. Xaguzarrak oso garrantzitsuak dira intsektuen izurriteak kontrolpean izateko, batez ere mahatxondoak eta olibondoak nagusi diren eremu batean. Esaroan jarri genuen pasaden urtean, eta xaguzarrak ekarri dezaketen onura bada intsektuen populazioak estable mantentzea, beraiek bakarrik elikatzen dira intsektuetaz, orduan hori ekarri dezakete onura guretzat. Proiektuaren fase honetan, negua hemen igarotzen duten xaguzarren jarraipena egin behar da. Horretarako, Moredako udalaren eta biztanleen babesa dute. Egingo dira ikerketak edo begiratuko dira xaguzarrak sartu diren hotelean, eta ekintza guztiak bezala, egin ditugun ekintza guztiak bezala, berriro etorriko gara, begiratuko dugu, eta udalarekin kontaktuan egongo gara, nola doan ikusteko. Xaguzarrek hibernatu egiten dute tenperaturak gora egin arte. Negua kobazuluetan igarotzen dute ilunpetan, isiltasunean eta temperatura egonkorrean. Beraz, ikusten ditugun instalazio hauek ezin hobeak dira horretarako. Udaberritik aurrera, lozorrotik ateratzen dira eta gauez beti herriguneetara eta lursailetara jotzen dute. Konkretuan, eraikin hau eginda ferra xaguzar txikiarentzat, eta lortu nahi duguna da, xaguzar honentzako leku apropos bat izatea beraiek ugaltzeko hemen, eta normalean neguan kobazuloetan egoten dira, eta udaberrian eta udan, ugalketa garaian, herrietara hurbiltzen dira, orduan eraikin honekin lortu nahi duguna da, leku seguru bat izatea beraiek ugaltzeko. Herri bat ekintza bat biodibertsitatearen aldeko proiektuaren laugarren fasean, xaguzarrentzako hotel bat jarri dute martxan. Ekimen hau onuragarria da Moredako herri osoarentzat eta bertako mahastizain eta olibarientzat. Ostiralean, otsailaren 21ean, basoen nazioarteko eguna izan zen, oso egun berezia Euskadirako. Izan ere, gure herrialdeko azaleraren erdia zuhaitzez estalita dago. Gure izakinak ia 70 milioi kubikokoak dira. Hoietatik 125 intxinispinuak dira, eta 115 pagoak. Basoekiko konpromisoa garbi dago. Baso autoktonoen eta baso industrialen arteko oreka bilatu da. Mozten diren baino zuhaitz gehiago landatzen dira. Zurezko eraikuntzan, zerraketan, baso landaketan eta baso kudeaketa jasangarrian eredugarriak gara. Zura balioan jartzen dugu, garrantzi handiko baliabide berriztagarria den aldetik. Eusko Jaurlaritzako elikadura, landagarapen, nekazaritza eta arrantza sailaren datuen arabera, urtean 3,2 milioi metro kubiko zuhaitz hazten dira, eta urtean 2 milioi metro kubiko egur erauzten. Euskadiko basogintza etengabeko hobekuntzarekin eta jasangarritasunarekin konprometituta dago. Esaterako, PFC eta FSC ziurtagiriak erabiltzen dira basokudeak eta jasangarria dela bermatzeko. Eugenio Elortzak, Gonzalo Aristi baserrian hartu gaitu Segurako Arrizabalaga auzoan, kandelak modu tradizionalean nola egiten dituen ikus dezagon. Mende erdia baino gehiago darama erlezain. Euskal Herriko baserrietan oso ohikoa izan den lanbide hau bere kaxa ikasi zuen,
autodidakta moduan. Eugeniok mailan jartzen du kandelak egiteko behar duen material guztia. Kandelak egiten hasi aurretik, argizaria ontzi batean sartzen du. Gero, ontzi hau beste lapiko batean sartzen du, urarekin. Beroak argizaria urtu eta azpil batera isuri ondoren berriz ere solido bihurtzen da. Hortik ateratzen diren moldeak laminatzera bidaltzen ditu. Laminatze lana hark berak egin lezake, baina garestia eta neketsua da. Hau da, kaldero bat argizarie urtzeko. Gartzeztu hau lamina zarrak, urtuen aldau hartzaiek, 3, 4, 4 erleun bakoitzean, iskinatakoak eta berriak jarri. Eta gero, hemen urtzeztu hau, erle bat hil balin bada, perkuluak, azalak, danak urtzeituk hemen. Eta gero izetzen die horik egiteituk, eta gero bihaltzen dio laminatzeko lantokia. Eta gero, horrela, erleai jartzeko. Eugeniok argizari birjinaren eta laminatzera bidaltzen duenaren arteko aldea erakutsi digu. Hori, hau da zera birgen, zaten zaiona, azalak inendekoa. Eta normalmente, bihalduleke Castellona, baina normalmente saltzen dek, jende bate bazeok itxen belarrarekin da olioarekin, birginekin da itxetuna krema kaseraz, hori egiteko. Laminak kandelak egiteko lehengai bihurtzen dira. Prest dagoenean, Eugeniok prozesua hasten du. Argizari laminatua epeldu egin behar da, baina urtu gabe. Argizarie gorra gehatzen dek, eta pixka bat pasabarrik zuen gainean horrela templatzeko. Bestela ezin dek, doblatzeko araien bestela egin dek puskatu. Eta kandelak egiteko. Lan hau askotan egin izan du baserria bisitatzen zuten ikasleen aurrean. Gaur egun, nahiko hurbil dagoen Zeraingo interpretazio zentroan egiten du. Lehen hau etortzen Zerain etortzen umeak unutza erleak ustea, beste egitea, egin ustean kandela baino txikiak. Etortzen ume txikiak, eskolatik, oain etortzen Zerain ume asko, baina oainik argizari ematen ziat eta beraiek egitezuek bertan kandeleak. Erlezaintza ez da inoiz Eugenioren lanbidea izan. Liluragarri zaion jarduera honetan tarteka aritzen da, lanaldi partzialean edo. Egiten duen eztia azoketan eta bere baserrian bertan saltzen du. Puesto adornatzeko, eitxe joanak, eta gagonak inguruan da, jende bat kapretxatzen dek eta saltzen dituk. Argi eitxeko ere balio dik, baino, bati baiden adornotako egiten dienak. Ez dek nire eitxeko ez dek kandelak egin da kandela saltzea. Nire lanadek erle zaintzea eta aldan ondoana erle egin ibiltzea. Eugeniok kandelaren metxa izango diren lokarriak prestatzen ditu. Kotoizkoak dira. Haudek sokea jartzen zaiona zeitiko. Erretzeko. Honek egiten dizue, jarriko dio baztutan, txiki bat, sokea izan bardik algadoi purue. Algadoi purue ez palima da, arkilirikoa zerbait balima dauke, ez dek erretzen, itzali egiten dek. Behardik algadoia. Eugenio, emeki argizarizko plantxak berotu eta kandelak egiten hasten da. Berotu inbardik ertza, puxka bat, bihuntzeko, gero erazteko. Horrela erazteko. Hola txen gehatzen dek, kandela egin da. Etortzaitu umeak, eta egin ustean erlea ikusi eta kandelak. Berai egiteztuen kandela txiki horiak. Ez olako, txiki horietako. Eta eramateztuen
oroigarri bezala itxia. Eta hoen lamina bialtzeztua zeraina, eta zerainen bere egite jogu ez ditu erle guztak. Zerainen bat zeu museo erlen eta minatako eta museo bat, eta han gusten di museoa eta eikezuek beraiek. Iaidek gehortzen. Orain, beste kandela mota bat egingo du. Kuter batekin lamina erditik eta diagonalki mozten du. Egiten dira beste tipo batekoa. Ego dira punta txorrotxa, punta meadona, eta beste tipo batekoa. Lehengo material igolak egin guztua bi. Eugeniok urte asko daramatza lan hau egiten, eta esan digunez, kandela artisau gutxi geratzen dira. Bazemetzeat urte asko, baina hau ez da egiten rutina bezala egiten den lan bat, ez da gaudek suplementua bezala, puesto adornatzeko, eta kapretxotzo batzuk etortzea jo, ze bela polike, ze argizari polike, eta noizipen saltzen de bakarren bat, baina ez da geniala. Oso gutxi gehatzaitu gau egiten dut, gau ez da adornutako bezala jartzen dana, eta kapretxazo bat etortzen da beti, eta beraiek eramaten dira noizipen bakarren bat, ez da rutina bezala egiten den gauza bat ez da. Aldiro, laminak sutara hurbiltzen ditu, lokarrian biltzean hautsi ez daitezen. Eta hoen berdi bihundu, pixka bat, bezala argizari joten dek gorra, oain, udan berogin, udan berogin oso manejabale joten dek, baina hoen berdi pixka behotu, soldeatzeko. Bihundu pixka bat, horrela, sui ikutu bai, bi material batekin jaiztuat bi. Erleek, prozesuko benetako protagonistek, euren lana berriz egin dezaten, abarasketan jarri beharreko laminak erakutsi dizkigu Eugeniok. Jakina, erregina giltzarria da. Laminak hor dituk. Honek inbitatzen zuek, hau de pareta bat, edo medialina bat, erdiko pareta dut, erleek alde batea da bestea tiratzen dik hori, udaberrian, normalean udaberrian. Tiratzen dik, gero estie gordetzeko, erregine garrautzea jartzeko, eta zuelo horitan berak almazena egiten dik erlebean. Hau da gia bat gizona jartzen diona. Hau jartzen espalin bat dugu, egiten die, berdin egiten die. Baina horrekin gizonak hau etatzen dik, horrelako amarretek jugerleka batean, ikusten dik nola daun, atzea zartzen dik, eta lehen hau egiten zuen tronkotan, arbola zarretan. Gure baserrietan ohikoa izan den jarduerari eusteko, Eugenioren lana funtsezkoa da. Gure kultura ondarearen parte den ofizio bat gordetzen eta sustatzen du. Ura Euskal Agentzia, uraren kalitatea eta ibaien eta ibaiertzen ingurumen egoera zaintzen dituen erakundea da. Urak eginkizun ugari ditu, baina ingurumenarekin eta ekologismoarekin zerikusia duen guztiak gero eta garrantzi handiagoa du. Fran Silvan, uraren Euskal Agentziako teknikariak horren guzti horren berri eman digu. Ura es una empresa que se dedica básicamente a... Ura Euskal Agentziak urarekin zerikusia duten gaiak jorratzen ditu. Ekosistemak zaintzen ditu. Eta inguruneari dagokionez, ibaien kontserbazio egoera hobetzen saiatzen da. Beraz, uraren kalitatea eta ibaiertzetako ingurune biologikoa eta fisikoa zaintzen ditugu. Oria ibaian, bokaletik gertu, itsasaldiaren eragina agerikoa den lekuan,
espezie inbaditzaile bat kontrolatzeko egiten hasi diren lanei buruz hitz egin digu. Espezie hori txirla asiarra da. Oria ibaiaren bidean aurkitu baitute 3 kilometrotan zehar gutxienez. Ahora mismo estamos en... Oraintxe bertan Aginagan gaude. Oria ibaiaren azken zatian. Tarte honetan ibaia itsasadar bihurtzen da. Itsasaldien eragina jasotzen baitu. Txirla asiarraren populazioa hemen agertu da, 3 kilometro inguruko tarte batean. Ea baten bat topatzen dugun. Txirla mota hau eta bide batez inguruak ezagutu ditzazu. Intentando que veáis esta zona. Ibaietan eta ezeguneetan ere landare eta animalia inbaditzaileak agertzen dira. Hemen adibidez, bambua, kainabera eta japoniar piperbelarra topatu ditugu. En este mismo tramo, desde aquí, se ven... Hemen bertan, hainbat landare espezie ikusten dira. Zabalduenik dagoena, japoniar piperbelarra da. Azalean ageri diren batzuk, lehor daude. Hala ere, hamarkada batzuk daramatza ibai ertzak inbaditzen. Hortxe ugaltzen baita gehien bat. Euskal Herriko ibai askotan zabaldu da. Gure landare autoktonoen kalterako. Izan ere, oztopatu egiten die haztea eta garatzea. Hori delata, gure ahaleginik gehienak haren presentzia murriztera bideratzen dira. Bertoko landaredi autoktonoa babesteko. Para favorecer a la vegetación natural. Espezie inbaditzaileen artean, karramarro gorria eta seinaleduna, bisoi amerikarra eta batez ere zebra muskulua nabarmentzen dira. Yo diría que en el País Vasco las más zonas... Euskal Herrian, espezie inbaditzaile ezagunenetako bat bisoi amerikarra da. Duela hainbat hamarkada hasi zen zabaltzen, larrua azitegietatik ihes egin da. Ihes egin zuten aleek ugaltzea lortu zuten, eta orduzgeroztik nabarmen zabaldu dira, espezie autoktonoaren kalterako. Hau da, bisoi europarraren kalterako. Gero 2006az geroztik, gure ibaietan bizi den beste espezie inbaditzaile bat zebra muskulua da. Horren espeziarik antzekoena antzeman berri duguna da, txirla asiarra. Bi espezieak antzekoak dira, kuskubikoak dira, uretan bizi dira. Ura iragaziz elikatzen dira, eta antzera ugaltzen dira. Ale bakoitzak milaka larba askaditzake denboraldi bakarrean. Larba hauek uretan esekita bidaiatu egiten dute, eta bizileku berriak kolonizatu ditzakete. Llegar a sitios nuevos y colonizarlo. Japoniar piperbelarra desagerrarazteko giza eta diru baliabide asko inbertitu da. Esta es la que una de las que hemos hablado, la falopia japónica o... Arruntena hau da, japoniar piperbelarra. Oso landare berezia da. Landarearen zatirik mardulena lurrazpian bizi da. Eta udaberrian botatzen dituen zurtoinek osto handiak dituzte. 3-4 metroko altuera erraz har dezaketenak. Udaberrian, udan eta udazkenean landarea elikatu eta gizendu egiten da. Gero, udazken amaiera iristen denean, aireko zatia hil eta lurpeko zatia baino ez da geratzen. La parte subterránea. Se intenta eliminar, es la planta en riberas. Inbertsio horik handienak espezie hau murrizten saiatzeko eta landaredin naturala babesteko dira. Herbizidak eta garbiketak ere egiten dira espeziea desagerrarazten saiatzeko. Desbroces, intentando matar estos ejemplares. Fran, txirla asiarren bila dabil eremu areatsuetan. Txirla honek honelako eremuak aukeratu ohi dituta. Bila aritu ondoren, beste leku batera jo dugu txirlaren presentzia antzeman den 3 kilometroko ibaitarte horren barruan. Oraingoan, zorte handiagoa izan dugu, eta Franek ale bat eskuan duela txirla asiarra deskribatu digu. Bueno, pues la almeja asiática es un bivalvo. Txirla asiarra kuskubiko molusku bat da. Gure betiko txirlaren antzekoa da. Lodiagoa.
eta batez ere, izar zentrokide batzuk dituelako bereizten da. Ibai muskuilua da, arean erdi lurperatuta bizi da, eta gorantz edo beherantz mugi daiteke, bere premien arabera, ezkutatzeko, elikatzeko. Arriba si necesita comer y filtrar agua. Otsail hasieran, arrantzale batek txirla asiar batzuk ikusi zituen eta Gipuzkoako Foru Aldundiko basozaingoari jakinarazi zion. Une horretan, protokoloa martxan jarri zen. Txirla asiarra gure ibaietan espezie berria izan arren, 2006 urtean zebra muskuiluaren aurka hartutako neurriak erreferentziatzat balio dezakete. Aurrera begira, azterlanak egin behar dira txirla asiarraren portaera hobeto ezagutzeko. Búsqueda de ejemplares. Aleak bilatu, populazioen jarraipena egin, gehiago ala gutxiago zabaldu diren aztertu, desagertzen ari diren egiaztatu, ez dirudiala izango denik, eta gizartea sentsibilizatu. Nahi gabe, guk geuk zabal dezakegu espezie hau. Adibidez, ibai honetan erabili ditugun botekin beste ibai batean sartzen bagara, botak lehortu gabe, txirla asiarren larbak eraman ditzakegu botetan hemendik ara. Eso es lo que hay que intentar evitar. Txirla asiar bakoitzak ibaian zehar zabaltzen diren milaka larba askatzen ditu. Lehen kontrol gomendio gisa, garbiketan arreta berezia jartzeko eskatzen die Franek ibaien erabiltzaileei, larben edapena minimizatzeko. Los ejemplares de almeja, cuando les llega la época buena... Uraren temperatura puntu jakin bateraino igotzen denean, txirlak ugaltzen hasten dira. Denboraldi bakarrean, ale batek milaka larba aska ditzake. Larbak uretan mugitzen dira, sedimentatu egiten diren arte, eta leku berriak bilatzen dituzte bizitzeko eta hazteko. Txirlak zabaltzeko faserik arriskutsuena hori da. Larbak direnean, ez dira ikusten, eta erreka batetik bestera eraman ditzakegu. Adibidez, piragua bat erabili badugu eta ondo garbitu ez badugu, datozen egunetan larbak batetik bestera eraman ditzakegu konturatu gabe. Mañana o mañana mismo. Hildako txirlen maskorrak gutxi direnez, haien presentzia arestikoa dela ondoriozta daiteke. Franek, txirla hauen maskorrak gure txirla autoktonoen maskorrekin alderatu ditu. La almeja asiática es fácil de reconocer. Txirla asiarra erraz ezagutzen da. Nahiko biribila da. Ohiko txirlak berriz lauagoak dira. Batez ere, izar zentrokide batzuk dituelako bereizten da. Gure itsaso eta ibaietan ezagutzen ditugun ohiko txirla jangarriekin ez dute zerikusirik. De estuario no lleva aquí mucho tiempo. Hemen denbora gutxi daramanez, ez du populazio garrantzitsuak garatzeko astirik izan. Hemen gutxi batzuk baino ez daude. Gure egoerak ez du zerikusirik beraz, aspalditik errotu den lekuetan ateratako argazkiekin. Ambientes favorables. Txirla asiarraren presentzia berehala antzeman da. Horri esker, populazioa kontrolpean egongo da eta ez da erraz zabalduko. Oraingoz, argi izan behar dugu ibaien erabiltzaileok nahi gabe lagun dezakegula txirla asiarra zabaltzen.